2019ko San Juanak pasaberri diren honetan, uda atarian aurkitzen gara berriro ere. Denbora pasatzen da eta ahazturan gelditzen zaizkigu gertaerak, pertsonak. Guk, gure aldetik, gogorakarri nahi dugu 8 urteia pasatu direla etak borroka armatua utzi zuenetik. 2 urte pasatu direla desarmatu zenetik, eta urtebete pasa desegin zenetik. Biolentzia politiko hau desagertu, baina preso politikoen inguruan martxan jarri zen espetxe politikak bere horretan dirau, krudeltasun guztiarekin. Urteetan euskal presoei bide legalak erabiltzeko eskatu izan zaie, baina horretan hasi direnean ezezko borobilak topatu dituzte begi aurrean. Sebas Etxaniz Alkorta elgoibartarra horietako bat da. 75 urte ditu. Ia 18 urte jarraian preso darama. Lehenago ere beste 3 urte egin zituen preso. Legeak ahalbidetzen du adin honetako presoak kaleratzea behin-behineko askatasunean, baina ukatu egiten diote. Gaur egun 2. gradoan dago. Euskal preso politikoen 84% lehen gradoan daude. 3. gradora pasatzea ukatzen diote. Honek egoera hobea ekarriko lioke. Espetxetik irten astebukaeretan, lotara bakarrik joatea espetxera. Ipintzen dioten arrazoia da, permisorik ez duela izan orain arte, bere eskubidea izan da. Permisoa eskatzen duenean, ukatu egiten diote, irteerarik gabeko zirkulu batean sartuz. Reinzidentzia arriskua ikusten dute epaileek Sebasengan. Ia 76 urtekin, eta etaren biolentzia orain dela ia 8 urte bukatu zenean. Sebasek bere kondenaren 3 laurdenak uztailaren 15ean beteko ditu. Legalki, beste motibo bat gehiago, behin-behineko askatasuna eman diezaioten. Sebasen eskubideak errespetatzea, elkar bizitza eta pakean aurrera pausuak ematea da. Ezin da elkar bizitzaz eta pakeaz hitz egin pertsona batzuen eskubideak guzti zapalduta dauden bitartean, naiz eta hauek preso egon. Horregatik, gaur eta orain, Sebasen berehalako askatasuna eskatu nahi dugu. Espainiako legeak aplikatuz, 76 urte betetzear dagoelako, bere zigorraren 3 laurdenak bete dituelakoia da. Sufrimendurik ez dugulako nahi, biktima gehiagorik ez dugulako nahi, preso eta ieslare politikorik ez dugulako nahi, elkar bizitza eta pakea oinarri dituen jendartea nahi dugulako gure indar osoz Sebasen askatasuna aldarrikatu nahi dugu orain eta berandu baino lehen. Kaixo. Una vez pasados los San Juanes, entramos en el verano un año más. El rápido paso del tiempo nos hace que vayamos perdiendo la percepción de los acontecimientos que se van sucediendo de una manera frenética y que vayan desapareciendo de nuestra memoria sucesos como que ETA hace ya 8 años que dejó la lucha armada, que hace 2 que entregó todas sus armas contra la voluntad del Estado español y que hace 1 año que desapareció definitivamente. Pero, sin embargo, la política penitenciaria que sigue aplicando el Estado español sigue siendo una política de excepción, que no se entiende más que desde la venganza. A los presos vascos se les ha pedido los últimos largos años que utilicen la vía legal dentro de la legislación penitenciaria. Hace más de 5 años que empezaron con ese camino, pero se han encontrado con un enorme muro. El elgoibartarra Sebas Etxaniz Alkorta va camino de los 76 años. Lleva casi 18 años seguidos en la cárcel, más los 3 años que hizo antes. La ley permite que los presos de esta edad puedan salir de la cárcel en libertad condicional, pero a él se le niega esta opción. Hoy en día está en 2º grado. Más del 84% de los presos vascos se encuentran en 1er grado. No le admiten pasar a 3er grado. Esto le permitiría salir fin de semana, pasar el día fuera de la cárcel. La razón que esgrimen es que no ha tenido ningún permiso hasta ahora. Sin embargo, cuando realiza la petición de permiso se le niega. Un círculo infernal del que no puede salir. Sebas Etxaniz extinguirá 3/4 de su condena el 15 de julio. Legalmente otro motivo para que sea liberado. Respetar los derechos humanos de Sebas Etxaniz nos va a ayudar a avanzar en una sociedad más humana, más democrática y en la convivencia de nuestro pueblo. No podemos hablar de convivencia ni de democracia cuando no se respetan los derechos de algunas personas, aunque estén presas. Es por ello que pedimos que se apliquen a Sebas los derechos que le corresponden, que sea puesto en libertad por la edad que tiene, porque ha cumplido las 3/4 partes de su condena. Que les han concedido los permisos para poder pasar al 3er grado de manera inmediata. Queremos una sociedad sin sufrimiento, sin víctimas, sin presos ni exiliados políticos, basada en la convivencia y en la paz.
Por eso pedimos la libertad inmediata de Sebas antes de que sea demasiado tarde. Eskerrik asko Sebasen alde sare kantolatu duen ekitaldi honetara etorri zareten guztioi. Animo eta bezarkada handi bat Arantxi, Sebasen emazteari. Maritere bere arrebari eta familia zareten hoi. Stop dispertsioa. Sebas etxera. Ekitaldiari hasiera emateko zuekin Arkaitz Estibaiez bertsolaria. Ondoren, Uxue Alberdi idazle eta bertsolaria izango dugu. Eta bukaera emateko Julio Sotoren olerki musikatua. Gorputza adierazpenean taupada antzestaldeko partaide garen Gorka Luna eta Nagoreziz. Venezuelatik espetxeraino, zenbat min zenbat arantza, erakundeak eman zuenean, ausardi asko urratsa. Gure artean igual sortu zen, larregizko esperantza, guk jakinarren Burgostik bera, ez dute ulertu nahi antza. Gauza bat dela justizia, beste gauza bat bengantza. Larai, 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 beste gauza bat bengantza. Baina geu ere ohar gaitezen, aurrean dugun aukeraz. Tabernan errez hitz egiten da, etxipenaz ta galeraz. Elkartasuna militantzia, bihurtu dezagun beraz, konplexu gabe goraipatuta, defenda dezagun Sebas. Arrano beltza bezala laizter, libre etor dadin egaz. Larai, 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 libre etor dadin egaz. Sebasen lagunta zen ideoi, bezarkada beroenak, baina milaka izen atzean, dauzka Sebasen izenak. Zazian edo espetxekoak, etxean nahi ditut denak, gure herriak eman dituen seme alaba onenak. Guzarri lasai geuden artean, guztia eman dutenak. Larai, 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 guztia eman dutenak. Libertatea zoin eder den. Ero, erabatekoak duen askatasun hori bere erotasunean loitu eta jostatzekoa. Atzak hortxe barruraino sartu eta gelaren luzera idaztekoa. Ez da noski zuk Broadwayn barna izaten duzun askatasun hori. Izan al naiteke libre bestearen aurka. Zer dio amorruaz justiziak. Ezagutzen alnituen askatasunaren esanai guztiak. Non zegoen beste aldean jartzen ninduen marra.
Nire ametsak jadanik burdinazkoak dira eta harlanduzkoak nire askatasunak, baina maitasunak zu mereziote zaituen jakiteko askatasuna praktikatu beharko duzu lehenengo. Gabiltzan bideak harrapatu gaitu. Gabiltzan bidean dago askatasuna eta bide hori zikina da. Aspaldi jaio nintzen izenik ez duen herrian, enaiz geroztik sorterrira itzuli. Askatasuna ala hil aldarri egin nuen, dana emon bihar jako maitedan askatasunari. Ez gaude iraganetik libre. Euskara da gure territorio libre bakarra, baina askea izatea, elurra irenstea bezalakoa da. Eta zure libertatea amestu nahi dut, ze bakea ez da libertatea. Ez dago askatasuna gidatzen duen legea baino mugatuagorik. Freedom, freedom, oh freedom, amaren heriotzak libreago egin ninduen. Inoizka amari askatasun irrika sumatu nion, baina samin sakona egozitzaion begietara, eta itzalean egin zuen negar. Eta nola ibili ote ditut ibaiak, nola erabili ote ditut gerrak, idatziz ies egiteko gauzarik okerrenari, ez besteren krimenei, ez da geure heriotzari ere, baizik behar adinako pasioz aske izan nahi ezari. Aitor dut, amaren heriotzak askeago egin ninduen berrasmatu ahal izateko ibilbide propioa, pero ahora que ya sos libre, Nicaragüita, yo te quiero mucho más. Askatasunaren iribideari altxazizkiotenean arlauzak, ibili nituen askatasunaren hipermerkatuak, han non katuak diren libre, non hil egiten den. Plazako eskilerro bikoitzek balizko iraupenezko askatasunaren usaia edatzen zuten eguerdi aldera. Ikusi alduzu askatasuna. Gogoan dut zure hile askea bizkarrera ura bezala erortzen. Askatasun eguzkia aldarrikatu dut laua izetara eta oskolean kiribildu naiz, askatasunetik babesteko premia nuen. Larrua jotzea, izen bat, maitatzea, beste bat, motzagoa gehienetan, askatasuna, aditz bat, irregularra. Horra hor giza askatasunaren oinarria, libre como el sol cuando amanece, yo soy libre. Improvisazioa baino ikasiagorik ez da, askatasuna gidatzen duen legea, baino mugatuagorik ez da. Behiala, nahi beste lore eduki nuen esku artean eta arranoen askatasun guzia bihotzean, orain, zelda hertsi honetan zahartzeko. Askatasunaren alde, debekua. Askatasun nerearen arduraren zati handia zurea da, eta viceversa. Etxerako bidean librea izan nahi dut ez ausarta, azken eremu librea balira bezala defendituz eskuak, sorbaldak, bularra. Galtzetako botoia askatu didazu eta nik ere germinal egin gura nuen aldarri, askatasuna behar da denontzat, benetakoa. Haragi honek nahi du libre, kateatuta baitaukat berba hori orkatiletan. Arnasarekin joko dut airea, jakinagatik, libre zauden arren, etzarela libre, libertatearen ordez zaudela segurantzari heldua. Eta hala ere, zuen askatasuna behar dugu, gauza zailak elkarrekin egiten jarraitzeko, gure herriaren gorputz galdua bilatzea esate baterako. Ez dakizu zehazki noiz, ez dakizu zehazki nola, baina bapatean, korapilo bat jaiotzen zaio soka lauari. Korapilo bat soka lauari. Elkarrekin zioazen bi herritar, korapiloaren alde banatan suertatzen dira. Ez dakite seguro zergatik. Ez dakite zerk bultzatuta, baina inertziak sokari tiratzera daramatza. Batak ezkerrera, besteak eskubira. Tira eta tira. Eta nahigabean, korapiloa estutzen ari dira. Tira eta tira, norbera bere eskuei begira. Badirudi dagoeneko ez dagoela atzera bueltarik. Ez dagoela korapiloa askatzerik.
Baina goiz batez, pauso bat aurrera emanda esnatzen dira biak. Eta bata bestea baino pauso luzeagoz bada ere, elkarren gana hurbiltzen hasten dira. Urratsez urrats, topo egiten duten artean. Lehenengo aldiz erakusten dizkiote elkarri esku zaurituak. Eta lehenengo aldiz begiratzen elkarri eskuok. Eta bapatean lurrera jausten da soka. Eta sokarekin korapiloa.